sí que está bien, porque mira, de lo malo es como que dices, pues... No tendría que ver. Vale. Opa! Etxu dizu, idoiak Bai, ja, pasaitzarekin, bale. gaude justo proba hori egiten, haien kanaletik. Oso ondo. Zelan doia? Ba ondo, gabiltza hor, zalantza txiki batekin zenik, kamera honekin egia da, Elgoibarrako hitzaldi bat grabatu nuela, baina hau esan egon minari konektauta. Eta hoi momentuan, ez dugu ikusten, ez da sartzen soinua, ez da probak egitea, bestela beste kamera karriko got eta listo. Edo sartuko diogu ordenagailuari zuzenean soinua. Ez esango beste arazoren bat. Pentsau dugu igual, baina ez dagoela piztuta, baina eske gongarate mikrofono horrekin ikusten piztuta dagoela, Eta nik uste eta aurreko egunean hori piztuta egon da, hau ere, funtzionatzen zuen. Orduan, izan hori pikatxotu betu hau begiratzea edo zen, beste kamara karriko, listo. Baina... Piztuta egon behar da maia, beste berditzateke mikrofoneik egon, ez da? Claro. Horda nik uste hori, lasai begiratzea eta listo. Beharko duguna hori bai, izan bertan, maitxo bat izatea igual. Ordenagailua horra lurian ez egoteko. Bale, oso ondo, ontxe eskatuko ditzak. Maitxiki bat. Hori da, bai. Eta listo, eta bertan gozan bozgoragailu horiek erabiltzea ja... Hanka bat eskatu mikrofona jartzeko. Osa, atril hori izan biharrean beste gauza bat? Atrila bai, bale, hau behiakusteko bai. Eta nervio batzuk izan dituzte batzuk ikara harria. Eta gero mikrofonoa eskuan izan beharrean bai? Bale. Eskuan urkezkero eta irakurri behar baduzu sekula. Irakurri ez da den persona batek, gara batean hori. Ankia eskatu ditzut, zerbitzuetako eta bale. Orduan, hori holan badago, fenomen. Bai. Faena da, ilan batian plenoa dagoela. Bestela lako gendun dana. Bale, eta plenoa da arratzaldetan, ez da? Eta hori bukatzen da... Bederatzi terdia, ez dakitze... Azte nahikoa bai, izango da nahiko lioa gainera bai. Nik kalkulatzen dago bederatziak ingurua gutxienez. Bai. Hori da faena. Nik eskatuko nuke hau hemen gehatzen bada, edo sartuta, edo zure bulegoan, edo dana delakoa. Izango dira pare bat motxila. Osa, motxila hori berez. Eta gero nik ekarriko neban trikodia, hori dakate kotxian, etxian. Maitxu bat, txiki bat ez dugu nun baitzen izango. Horrek hor barruan erabiltzen da plenorako. Perfecto, bera. Maitxu bitxoa jarri egoi. Hori izatez ez dakit guria dan, edo Oskarrena baina berdin da. Oskarri eskatuko jo, no? Bai. Eta gero, hori izango da arratzaldian, 6-etan azten da. Baina lehenago, antorri beharko. Bai. Eta gero, eman behar destazuet pasaitza streamingarena jenteari adierazteko. Bai, hori saiatuko nahi esteka sortzen, eta horan ja hori badakagu eginda. Jenteari horren berri emateko. Osa dira, bi gauza dira, grabazioa, streaminga eta, zera, horretarako ainera etorriko da beste neska bat ordenagailu horrekin egoteko zuka azteko ordenagailu horta. Ze ordenagailu hori jarri behar dugu gero dokumentara ikusteko, ze ordenagailu hori botatzen da dokumentara. Guk izango dugu ja dokumentala hor sartuta. Ordenagailu hori horrelako dugu, hori bezartu ingo dugu. Informatikakoak esan dezte zuke erabiltzeko. Bale, gorretzen dugu, bai, motxilakin eta listo, bai. Horrela desarreatzen da elkarrekin, bai. Eta hori izango zen ordenagailua hor konektatu eta jazta. Ainara gongo zan hori zerita, eta zen damien asuntua, bera gemotia playai eta listo. Bai, ze junkalbe hor goian egongo da, zeinekin behar duen berba esateko. Eta ni atzean egongo naiz, ezer ezintzen. Osa, nezea minola nintz. Asistenta de kamara, adakagoen dugu nire. Eta mobilekin ikusten, benetan... Ikusten da, claro, bai. Eta beste bitezo egin da. Eta zeian nagoia... Bale. Biharko eguna hemen nolako izango da? Egongo da itxita... Bihar zelan izango da? Tortzekotan utatzen etik. Bale. Ze igual bihar bezalatzen ez tipo dia ekartzen. Bestela behan ustea eta listo.
baina programatzen dut. Egoten ez batekin. Lagan ere atia. Bale, atia. Iro izan du da txaineri gure zaintzan gordetzeko. Bale. Azkenien eta azkenien Bestela ez da zen portzen nahi, non abia etorri barra izen bai alabai jenbotzeko asuntoa bai grabatzera. Zu daukazu horren ardura? Ez. Ez que jo, bakarri falta zitzaion, ez da. Ez, baina ez eta pitzazik grabako dugu pizkatua dola. Justo egin saloa mireta daudenez, aunque sea bai baseo, zer grabatu. Vale. Ai, zu bat pasei da zu ebide bat. Vale, eso es el jaetakitzako zuzez, saiatuko ze berandu da kompromesua Aquí siempre bizi berdina doia, arekin he probado al dugu. Mikrofonoa da, bai. Ikusi dut izute kasuela. Bai, eske da linearena, orduan ez dakit, kamera izango den edo linea izango den. Bai. Vale, bueno, gauza da. Bai, itzi piztuta. Vale, voy a apuntarme cosas. El link. El link para esta muchacha. Vale, el link del baño. Y los turnos de la soca de Durango. ¿Vas a estar en la soca de Durango? Pues no lo sé, porque hay que coger turnos para poder ir. Yo no. Creía que trabajar, así. No. Y hoy salía. Vale, la historia está... Vale, espera, Amaitu zuzenezko igorpena... Bueno... No es tan mala, ¿no? La retransmisión. Claro, yo lo que quiero saber es para darle a esta muchacha el link... Ya no puedo... Es que si le doy ahora un link... Y hago una retransmisión, ya ese link se ha utilizado. Amaitu